Goazen hirugarren ipuinarekin, hirugarren super sekretuarekin. Sara eta Izeba protagonistak ditugu. Ziur jada hala ere, pixka bat boteretsuagoa sentitzen zehala bi aste hauetan. Oso ziur nago. Txikitatik eta 7 urte arte batez ere kontu handia eduki behar dugu zer sinesten dugun. Batez ere aldameneko helduek kontu handia eduki behar dugu zer esaten dizuegun. Izan ere, 7 urte arte ez dugu ezer epaitzen, ez arrazoitzen, esaten digutena egiatzat jotzen dugu eta hor txertatuta gelditzen da bizitza osorako ahalik eta zuk esku hartzen ez baduzu. Baina ez kezkatu, oraintxe berreskuratuko baituzu zure ahalmen boteretsu hori pentsamenduak zure zerbitzura jartzeko. Ahalmen hori baduzu, entrenatzea besterik ez zaizu falta. Zuk aukeratzen duzu nolakoa zean, eta ez diozu inori botere hori emango, esateko zu nolakoa zean. Dena ongi eta perfektua ezin da egin, ez da beharrik ere. Garrantzitsuena zu zeu izatea da eta bideaz disfrutatzea. Oso polita zea zaren bezala, eta zugandik gustoko ez duzuna izan dadila. Aldatu nahi duzula zuregatik, ez beste inorrek esaten edo eskatzen dizulako. Superbotere ederrak ditugu ipuin hontan lantzeko. Gure pentsamendu eta emozioak ikusi eta behatu egin behar ditugu. Zertarako duten informazioa ikusteko eta hortaz ikasteko behar duguna jakiteko, noski. Eta gero aurrera jarraitu behar dugu. Mugandia jartzen diogu gure buruari, beti gaudelako beste guta zer pentsatzen duten pendiente. Eta ezin diogu bestei hainbeste botere eman gure zoriontasunaren gainean. Gu geu onartzen garenean gainera, besteek ere onartzen gaituzte. Hori da gakoa. Beraz, etxeko helduentzako mezu boteretsuena. Txikitatik sinismen ahaldunak txertatu behar dizkiegu gure txikiei. Ez alderantziz. Goazen adibide batzuk jartzera. Demagun gure seme edo alabari edo ikaslei esaten diegula. Baton bati. Matematiketan kaskarrazea. Hori esan ordez esan behar diogu. Egunero gero eta gehiago praktikatzen edo entrenatzen, asko hobetzen ari zea. Ez, hori zama kentzea da. Beste adibide bat, demagun helduren batek esaten diola ume bati, oso gaiztoa zea, edo berekide batek ere izan daiteke. Nola jar dezakegu pentsamendua bere autoestimaren alde, adibidez? Genio txarra edo haserrea gero eta hobeto kudeatzen dut egunetik egunera. Nik usten dut lasaitasun gehiago sentitzen duzuela momentu horretan. Zoazte beraz, 155. orrialdera irakurri ipuin boteretsu hau. 161. orrian hausnarketa duzue zuen zerbitzura. Eta gero, ni zure zai egongo naiz WhatsApp taldean nahi duzuen guztia elkarbanatzeko. Eta gainera ezaztu beko PDF hori klikatzen eta zure kuadernotxo eta boligrafo ederrekin zuku guztia ateratzen zua alduntzeko. Ederrak zeate, ikusiko duzu, aste honetan ere zenbat aurreratzen duzun superbotere hauekin. Aurrera super txikiak eta super familia.